Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskera 20 kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Euskarazko gona hitza italeraz jakingo duzue gonna dela. Hau da, hitz oso antzekoak dira. Baina horrek ez du esan nahi euskal hitza italeratik datorrenik edo italerazko hitza euskaratik. Izan ere, berez hitz horrek erdi aroko latinean du jatorria. Latin horretan gunna esaten zen, eta antza denez bai gizonek eta bai emakumeek erabiltzen zuten soingaineko edo atorra edo halako arropa moduko bat zen. Hitz hori gero beste hizkuntza batzuetara pasatu zen, haien artean gaskoira, eta gaskoi hizkuntzan, hau da euskeratik oso hurbil dagoen hizkuntza batean, geografikoki esan nahi dut, gona edo gonela esaten da. Beraz, euskerara gaskoitik pasatu zen. Frantsesez ere, aspaldiko frantsesean, hobeto esanda, gun erabiltzen zen, esan bezala, soingaineko esateko. Eta hitz hori gero ingelesera pasatu zen, eta han gown forma hartu zuen. Adibidez, gaur egun erabiltzen da medikuek eta erabiltzen duten bata edo adierazteko. Italiera eta euskeraren arteko mailegu zaharrik ez dago, bi hizkuntzak ez zirelako kontaktuan egon, baina, italieraz badago hitzen bat noizean behin euskaldunei atentzioa deitzen diguna, eta da basko hitza, hain zuzen ere txapela esateko. Eta hain zuzen ere hortik dator, berretto basko esamoldetik dator, basko. Eta euskal txapela esan nahi du noski. Azken kontutxo bat, Italiara joaten diren euskaldun neskentzat zuzendua, batez ere Arantxa edo Maialen deitzen baldin bazarete, kontuz ibili, italieraz badaudelako hitz batzuk oso antzekoak eta Italiako jendea behar bada, barrez hasi daiteke zuen izenak entzuten dituenean, izan ere, italieraz Arantxa hitzak laranja esan nahi du, eta Maialen hitzak antza handia du italierazko maiale hitzarekin, eta maiale hitzak zoritxarrez txerria esan nahi du. Beraz, italiara joaten zaretenean, behar bada izena aldatu edo ezkutatu, zuek ikusi.